Gabon guztioi, beste behin ere hementxe gaituzue Eusko Ikaskuntzak astero antolatzen duen mai inguruari hasiera emateko prest. 50 minutu ditugu gai baten inguruan luze eta zabal hitz egiteko. Eta ziur naiz gaurko gonbidatuak ere ez direla isilik geratuko aurrean ditugun minutu horietan. Baina goazen lehenik eta lehen gaia aurkeztera. Azkenaldian zientzia eta komunikabideak eskutik hartuta dabiltza edo euren arteko harremana areagotu egin da. Antzeman daiteke komunikabideetan gero eta gehiago hitz egiten dela zientziari buruz. Baina hori zergatik ote da horrela. Behar bada, orain arte, berba gutxi egin izan delako zientziari buruz, edo bizakeak zientziari buruzko informazioa eskatzen duelako, eta zientziaren gainean zuzen hitz egiten ote dute komunikabideek. Ikusten duzuenez, galdera asko eta minutuak aurrera doazenez, orain bai, doazen 3 gonbidatuak aurkeztera. Nire alboan ditut, aldi batetik, Pirik Galtzara, kazetaria, Gabon Ziri edo ondik horri. Pirik beste gauza batziren artean, Euskadi irratian, zientziari buruzko saio bat egiten du, Norteko Ferrokarrila izenekoa, eta bestetik telebistan ere, oraintxe hasi berria da, orain honetan ere zientzia eta teknologiari buruzko saio bat egiten, saio horren izena, Teknopolis da, eta zer moduz komunikabideak eta zientzia eta zer moduz. Aspalditxari gara horren inguruan lan egiten, gozak aldatzen ari dira, baina egin diken ikustu berko saio honetan, gozak mamiki horretara egitezkela. Beraz horrelako izak eman behar dira egitezkela. Bigarren gonbidatu ere metxe dut, nire alboan, bere izena Andoni Ibarra da, eta Andoni filosofoa da, zientziaren filosofian aditua dela esan dezakegu. Gabon Andoni eta mila esker onatortzeagatik. Gabon esan. Badazpada, entzuleren batez entzua dezake, zer egiten ote duen filosofo batekenen zientzia teknologia dugu hitz egiten, ez dakit, labur azalde dituzu, zertan datza zientziaren filosofia edo zertan jarriatzen da, zer ikusten du? Zientziaren filosofian, filosofia diarru, zientzia diarru jastina eta teknologiaz, eta hain zuzen ere zentzu esateko global integrado batean, ez bakarrik zientzia nola egiten den, zer diren teoria zientifikoak eta diren aplikazioak, baita zientzia nola irakasten den, nola dugulatzen den eta nola transmititzen den. Orduan, zentzu horretan, esparru horrek ere badu interesa zientzien filosofian entzako bai. Eta guazen azken eta hirugarren gonbidatu aurkeztera, bere izena Martin Barrius da, eta hemen gurekin ez badago ere, izan ere Bilbon dago eta ezin izan du Donostia etorri, baina nola ez, Martin ere gure artean dago, Gabon Martin eta ongi etorri. Zu ere filosofoa zaitugu, eta? Bai, filosofo asko esan dira, filosofia lizentziatua bintzen bai. Eta, Andoni den ikasle izan nintzen justo zientziaren filosofiaren mundu horretaz, eta bai, azken finean filosofia honetaz kezkatzen da, jakintzaren, jakintza zentzu orokorrean hartuta, azpian dagoena aztertzen duelako, azken finean filosofia da galderak planteatzea eta zientziaren inguruan, zientziaren oinarrietan ere, eta zientzia eraikitzeko modu ez ere galdetzea da zientziaren, parkatu filosofiaren lana, eta, nik uste dute komunikabideak ere, zientzia azpian eta zientzia nola egiten den horrekin nahiko lotuta daudela, Behan gaurkoan irakaslea eta ikaslea aurrezaiko izango ditugu. Eta, hasieran esan dut, gero eta gehiago hitz egiten dela komunikabideetan zientziari buruz, eta ez dakit, ideia honekin zuek ados ote zaudeten horrela da, komunikabideetan gero eta gehiago hitz egiten da zientzia eta teknologiari buruz. Nik uste gainera nabarmena dela, urte gutxietan egin aldaketa. Gainera, nik esango lotea arrazoi, bat behintzak bururatzen zait, ez dakit zuzenaren ala ez, baina azken urte hauetan, garapen izugarria izan dela zenbait arloetan, eta arlo horiek direla entzuten ere publiko orokorraren intereseko, edo ingurugiroaren esparruari, genetikaren esparruan ere erabakigarria izan da. Hor nik uste dut egon dela, jauzi importante bat eman dela
jendearen gana erraz iristen diren gaiak azaldu direlako. Ondo azaldu diren edo gaizki azaldu diren hori beste kontu bat izan daiteke. Baina bai izan dela, benalako leherketa mediko bat eta hortik agertu da interesa baino gehiago komunikabideak hortik sartu egin dira. Nik uste dut nabarmen izan dela urte gutxitan izugarrizko aldea izan dela. Zientzi gaiak bintzat, orain egunkari normal guztietan ikusizatezmo, ezen aldizkari inmenduak ere ateratzen ditu, irratitan gero eta gehiago dentzuten da. Beste kontu bada ja kalitatea, horrein sartuko kantitate eta kalitatea aski diferente da izan. Andoni Maten, zer erantzen duen zinokete galdera honi? Argi dago bai kantitate aldetik ugaldu dela eta askotan gainera honetan zientziari buruzko berriak ez dira lehengo moduan gizartea izeneko arlo edo sail horretara mugatzen. Askotan beste egunkarietan eta bizkarietan eta beste arlo batzuetan topatzen ditugu beste gai batzuekin, adibidez, ekonomian ere aurki daitezke orain inoiz zientzi berriak. Oraindik gutxitan ematen da, baina pixkanaka badoa, ez? Eta zientzia hori beste esparru batzuekin erlazionaturik eta nik uste bai ez. Beste kontu bada zein nolako informazioa egiten den zientziaz. Zientziaren zein parte den gehien agertzen dena, eta nik uste hori izan daitekela gaurko eztabaida gaietako bat. Bai, hori aztertuko dugu. Bai, azken finean zientzia baditu bere mugak, zientzia ikerketak baditu baldintza batzuk, eta horrek markatzen du pixka zientziaren bidea, Atzean dauden ikerketa proiektuak, proiektu horien azpian dauden interes ekonomikoak eta bar, eta hori gero komunikabideetan islatzen denean, normalean, nola esango nukeni, baldintzatuago dago. Hau da, egiten den zientzia guzti horretatik, ikerketa eta aurrerapen zientifiko guzti horretatik, zer heltzen den komunikabideetara, eta gero pixkat horrek, ze irudi ematen digun egiten den zientziaz, eta benetan zientzia egiten den, hori ere interesgarria da, aztertzeko. Finean, irudi hori erabat zuzena den, irudi orekatu eta osoa den, edo zientziaren parte bat baino ez da nazaltzen, eta nik uste hori ari dela gertatzen gainera, Bai, behar bat, Andoni zai, pentsa ezakigu, orain arte, behar dara gutxi egin dela zientziari buruz? Bai, lehengo hildoari helduz eta batez ere bat zilik izan duenatik jarraituz. Jakina, azkenengo urteetan alako boom izugarria ezagutu dugu, zientziaren divulgazioan komunikabideen bidez eta bat, eta batez ere agian Euskal Herrian ez da. Baina agian interesgarriago da, hau konstatatzea baino galdetzea konstatazio honen ezio edo arrazoia zein den ez da. Orduan, nik uste dut aldaketarik handiena ez dela azken gorteetan eman dena, baizik eta segurazko berrogeita hamarreko hamarkadatik ona eman dena, azkenengo 40 urteetan. Eta hori zergatik ba, hori ikusi beharko genukezen izan den pixka bat zientziaren historia, eta egin zientziaren historia baino gehiago zientziaren eta gizartearen arteko loturak zeintzuk izan diren azkenengo 100 urteetan. Hasiera batean, eta zientzia modernoaren sorreran, demagun World Society den sorrerarekin eta Newton urko presidente izan zen, sozietate elkarte zientifiko horren presidente izan zen, World Society eta kontinenten beste horrelako elkarte batzuk atera zituzten lehenbiziko aldizkarien, hau da nola baiten garai hartan zientzia komunikatzeko lehenengo tresna. Eta tresna horiek erabat espezialduak ziren, hau da gaur egungo transactions esaten diren antzerakoak eta hori, ohar moduan eta zirkulatzen ziren eta zientzialari elkarteen arteko komunikazio tresna soilik izan zen. Eskema horrek iraun du nola esateko horrela komunikazio espezializatua ia 100 urte edo izamagoz laro urtez. Gero zer gertatu da, ez zuzen ere
jendea gero eta gehiago hurbildu dela zientziara, unibertsitate mundura, gero ezagutzen dugu unibertsitate masifikatuaren fenomenoa eta jakin Europan beranduago hartu zena, baina Amerikan lehenago ez da. Eta horrek sortu du, ez bakarrik elkarte zientifikoak eta zientziaren praktikan jarduten jendeak eta baizik eta unibertsitatetik atera den publiko nolabait esateko kultua, agian zientzia gintzan, puntan beharduko ez duena, baina hala ere, kultura hori behar duena jakin eta jarraitu zertaz den, zientziaren aurrerakuntzak eta abar, ez da. Ordan horren inguruan, hasi ziren Amerikan batez ere, beste publikazio mota batzuk ateratzen eta beste nolabait behar eta premia batzuk, ez da. Eta horren inguruan, pizkana eta pizkanaka, zientziaren komunikazioa bi ildotik joan da. Bata, espezializatua dena, betiko haritik jarraitzen duena eta bat, eta bestea, azkenengo 40 urteetan, baina nolabait divulgazioarekin eta zerikusi handiago duena. Eta jakina, guri horrelako gauza beranduago irizten zaizkigunez gero, azkenengo 10 urtetan, edo batez hemen Euskal Herrian azkenengo 5-6 urtetan doitu horrezko buma izan dut. Baina azkenengo buma hau, eta ipatzuko eta ditzatu zirkulitzatu Euskal Herrian Baloia taldeak egin duen lan handia, eta azkenengo buma hau nik uste kokatu beharko litzatekela 40 urteko olatu horretan. Olatu historiko horretan, eta zuzen ere, historikoki aldaketa sakon bat markatzen duena zientziaren eta gizartearen arteko harremanetan. Mila esker, Andoni Zartapen horiek egiteagatik eta behar bada, zuek aipatu duzu, eztabaida behar bada non dagoen, nola aipatzen diren, albiste hauek hori eztabaidatuko dugu, baina horretan hasi baino lehenako behar bada, garrantzitu izango litzateke, aipatzea zientziari buruz hitz egiterakoan zein gai sartzen diren honen barruan, zientziari buruz ari gara, zein gai aipa daitezke honen barruan. Eta askotan horre nazketa bat egoten da, asko uste dute horoskopoa irakurtzea ere zientifikoa dela. Bueno, hori ja batitzen duzte, egon daitezke, terzian garradan doni konterantzen ari zen horri, berriki egin direlako zientzia, zientzia, eta horien inguruko, saio batzuk oso interesantea gainera. Eta, hor bai, pentetzen dut ondoni mugak ez dut garbiago ikusiko zirela eta bezala horren beste hortan bat miratzen. Nik uste nola nahi ere nahiko garbi dagoela. Zerri buruz ez egin daiteken naiz eta gero konvenientzien arabera estatu hori zabaldu ala zabaldu ez. Baina berez nik uste dut zientzia zerren nahiko garbi daukagula. Diskutitu dezakegu zientziaren filosofia, zientzi gaietan sartzen den, ala ez, eta aterako. Edo zientzi programa batean aipa daiteken, ala ez. Zientzi filosofia dudari gabe, zientzi programa batean ez dut gai gara. Eta bezala zientziaren mundu horretan zein da izazuriko diratek ezazite? Ezazit niri, psikologiari buruz ere izan dugu guk zientzi programan, eta idatzi izan dugu, zientzi aldizkarian, fizika, biologia, informatika eta enparauak jakinua, eta inguru giroa ere bai, garapen eredu ez ere ikuste dut zientziaren ikuspegitik hitz egin beharra dagoela, eta oso nik uste dut zabal izan daitezela Martini bai esaten zuen, hain ere Martin hortzan edo kointziditu izan dugulako bendino gehiagotan. Baina ere Martin badago ez, adibidez, jakintza hauek, soziologia, psikologia eta horrelakoak, zientifikotzak jotzen ez duenik ere badago ez, jendea. Zakizu zer iritzi duzu. Bai, kontua da, azkenean disiplina batzen zientifikotasuna norainokoa den, baina argi dago disiplina horietan zientziare egiten dela. Zientzia ez den parte bat badaukate, baina zientzia ere egiten da. Eta gizarte zientziak ere hor sartu behar dira, eta kontua da hor pili lehen aritu da zientziaz eta zientziaz eta dena dela hor gaur egun komunikabideetan aurkitzen den
zientziari buruzko informazioetan, nik uste dira generoak eta guzti dauzkagula. Eta ez da zorionez edo zoritxarrez, nik uste zoritxarrez, gehien saltzen den zientzia informazioa, zientzia aldizkariak eta horretara dedikatzen direnak, askotan zientziaz ari dira, baina zientzia tratamendua emanez. Eta horra di naiz, momentu honetan gehien, estatuan esate baterako gehien saltzen diren zientzia aldizkariari, eta es muy interesante, eta horrelako gauzak, eta hor ere boom bat egon da. Eta hor, ikusten da komunikabideek beste gai batzuetan erakutsi duten joera bera, espektakulorako joera. Hau da, gauza batzuk deigarrienak edo aukeratu eta tratamendua batzuetan horrelakoa, eskandalo ikutu bat eman nahi edo beti alde espektakular hori. Gizarte honek azkenean ematen du espektakulo jantzita datorren informazioa ez dela gizaitzeko gai, edo askoz gehiago kontatzen zaiola eta ematen du zientzia divulgazioa ere parametro horien barruan egin behar dela, Eta hor, gizarte joera batzuk ikusten dira, azkenean zientzia eta teknologiaren irudi konkretu bat zabaltzen du horrek, gizartean azken finean gelditzen da horako kutsu edo ideia oso definitua zientziaz, baina pixkanaka ideologia bat sortzen duena. Eta ematen du zientzia egiten dela hor espazioan beste zerrekin harremanik eukiko espalu bezala. Eta nik, behar bada filosofo modan daukadan kezka da, baina hori zientzia nondik nora dabilen, baina arlo materialean, bere baldintzak, bere interesak hor, zergatik ikertzen diren gauza batzuk eta beste batzuk nola funtzionatzen duen gaur egun zientzia mundua barrutik, eta hori oso gutxitan agertzen da, eta nik uste dut hori falta dela gaur egungo zientzia informazioetan, eta seriotasuna falta da gehienetan. Hor bili aipatu du hor egiten ari direna, eurak egiten ari direna, eta esan beharra dago horretan gutxiengoa dela. Horako informazioa gaur egun ez dakit zuek ados egongo zarete. Behar bada, datu zehatzik gabe esaten ari nahi zau, baina kioskoetara hurbildu eta aurki daiteken zientziari buruzko materiale gehiena era horretako izaten da. Eta bestea gauza beten irekin edo astakeria bat bota dudan. Zute aurpegi arraro jarri dintzen, Marti. Ez nire horren aldeko naiz, komunikabide edo zientziaz egiterakoan zientziak hartu beharko genituela denak, eta ez bakarrik natur zientziak edo zientzia horrezentzu aziemetik eta besteak ere bai. Gertatzen dena da, hemen aipatu den arrazoiatik eta asko zazide liluragarriago eta salgarriago direla fizika berriak edo biologia berriak, soziologia edo zientzien filosofiakoa baina jakina horrek garamatea bizkanaka balako zientziaren kontzeptu itzi eta ertsi batera, eta hori izango litzateke kanponain alde bata, beste izango litzateke azken batez hori horrela murrizten badugu hiruzpalau zientziatara, eta zientzia natur zientziatara eta orduan geratzen zaizkigula beste aldean nola bitezateko besteak, eta beste nartzen asko zazarrezago zatzen zaizkigula horoskopoak eta horlako osak. Hau da, azken batez galderari erantzunez, zientzia bere osotasunean aztertu beharko lukete komunikabideek, eta ez soilik natur zientziak edo teknika eta teknologia edo biologia baita ere psikologia eta soziologia eta zentzu zabal batean, eta hor erronka handia dutela komunikabideek zentzu horretan zientziaren kontzeptua edo kontzeptu zabalago baterantz jokatzen eta hori txertatu edo txertarazten gizartean.
Beraz, dagoeneko eztabaidan murgildu zarete eta, gorentxe Martinek ere zerbait aipatu du, eta kontualizateke plata saltzea nola transiten diren zientziari buruzko gaiak komunikabideetan. Normalean, egia da, sentsazionalismoz ematen direla, ez beti da zerbait aurkitu dugu, orain arte ez genekiena, ez dakit, badirudi horrelako albizteak ez badira ematen, ez direla interesgarriak. Kontua da gainera, galde oso desberdinak dituela, kazetaritzak eta zientziak, zoritxarraz egin ere, kazetari unesko egoten delako askotan, albizte bat edo beste ematea, eta beti bere arauak jartzen zaituko da. Baina zientziak normalean, nezez erantzungo die bost galdera zamatzkoi, nork, noiz, zergatik, hor albizteak beste modu batera jorratu behar dira, hor pixkat apurtu egiten dira kazetaritzaren arauak, baina zientziak berez apurtu behar dituelako. Normalean, kazetari batek egingo litzezken galderak, zientzi hartzakari baten aurrean, nahiko, ez dakit nola, absurduak behar bada, noiz aurkitzu ez hau, nola, noiz ezin nintzen, dela 15 urtez, askotan oso kuriosoak ikusten dira, nahi eta ez egiatzen zailako, horretara eramaten eta konturatzen zara, bi lege desberdin dituztera. Funtzionamendu, metodologia, zer desberdinak direla. Eta zaila gaitzazkela, nola, bi mundu okurbiltzen, eta da hori izan daiteke gero beste puntu bat ez da idarako ez da, noraino elkarrekintzak zetu daitezken, bultzatu daitezken. Baina zaiako daitezke, beti egongo da nola nahi ere, kazetaritzaren ikuspuntutik edo komunikabidearen ikuspuntutik zientzia, espektakulo bihurtzeko debat, eta nik uste dut zientziaren mundutik badagoela komunikabideen esparru hori edo pixka bat bazter batera edo usteko joera bat. Normalean, zientzialari bat nahiko bat etxeroso sentituko horrelako galderen. Normala denez, nire ustez pixka bat hor da hola, bi mundu horiek nola edo bala urbildu egin beharrizku, nik uste dut beste gana jarek ez dagoena. Uste dut benetan gizarte aurreratu batean zientzia eta teknikaren inguruko informazioak gurean duen baina askoz pixu handiago auki beharko dukena. Gero eta gehiago gure bizimoduan zientzia eta teknologiaren menpekoa dela. Eta benetan jakin behar dugula. Zer den egosten ari dena, bigarren mailako bizarri izan nahi izan dugu egin. Nik uste dut egin behar dela alegin importante bat, ez daukat barita magikorik ez dakit nola egiten den alegin hori, baina uste dut egin behar izan dela. Martin, nire duzu, jarretu. Martin, ni hemen batzuetan galtzenak, eta aurrez gotera bezalakoa. Bilik oina aipatu gauza parre bat, eta Andonik ere gonda hori teknologiarena, eta ze zientzia mota sartzen den. Nik uste dut eman den zientziari buruzko informazioaren boom honek gaur egungo gizarteko ideologia nagusiarekin oso lotuta dagoela, eta ideologia horretan gaur egun nagusitzen ari den pentsamentu bakarra dituden horrekin ere oso lotuta dago ematen ari den zientziaren irudia. Eta horretik uste dut hain dela importantea azpian dagoena bizkar azaltzea eta jarrera kritikoak nolabait suspertzea. Alde batetik, ematen den zientzia informazioa askotan aurrerapen teknologiko konkretoekin lotuta egoten da. Tramankulu hau edo bestea asmatu da edo merkaturatzekotan dago, eta zientzia aldizkari salduenetan horrelako berriek hartzen dute zati ikaragarri handia. Hau da, enpresa konkreto batzuen aplikazio teknologikoak merkaturatzeko estrategia ematen dute askotan eta dira. Gero, berri mordo bat sortzen da zientziaren inguruan eta aurkikuntza pila bat egiten da etengabeak. Baina horietatik aukera egin behar denean normalean hartzen dira irakurlearen interes personal eta individualetatik hurbilen dagoena. Nik uste hori ez dela berez oso zientifikoa, zientzia berez jakimina da,
jakin mugagabea, eta argi dago arlo guztietan dagoela jendea ikertzen eta norbait gauza berriak bilatzen eta examen aurkitzen. Baina horietatik beti aukeratzen dira hori, ez bakarrik espektakularrena, baizik eta irakurle eredu horren interesetatik hurbilen egon daitezkeen aurkikuntzak. Nazio kontuak ere badu berea, ez? Azkenean gure zientzilari batek zerbait aurkitzen badu beti izaten du kanpoko batek aurkitutakoa baino garrantzi handiagoa komunikabideetan ematen. Bai, gertuko izateak xarma galtzen duela edo horrela, ez da? Bueno, gertuko izateak askotan azken urteotan ja zientzia informazioaren beste parte bat bezala asumitzen joan den bezala eta pertsona arrunt batek bere kulturilla horretan eduki behar duen beste zerbait bilakatu den neurrian, hori unibertsitatera lehen aipatu du Andonik, gizartean kultura maila handitzen gazea, gero eta jende gehiago unibertsitatetik pasatu izan eta bat, horrek markatzen du azkenean kulturilla hori elikatzeko zerbait behar duzula, beste gauza askotaz ere informatuta egon beharra ikusten den bezala, zientzia alorrean ere bai, eta eztabaida sozialetan, nazioarteko hainbat gatazkatan, eztabaida zientifikoak ere egoten dira, aldaketa klimatikoari buruzkoa, edo beste gauza batzuei buruzkoa energia iturriak, eta bat, orduan horrek eskatzen du informatuta egon beharra, ez? Eta azkenean hori, behar hori azitzeko aukera bat egiten da, aukera nazio kontutik, nazio ikuspuntutik ere egiten da. Eta azkenean igual amaitzeko, eta gehi ez luzatzeko, zientziaren irudi konkretu batekin lotutako berriak ere ematen dira. Paradigma batzuk bultzatuz eta esate baterako evoluzioaren kasuan, gaur egun gizartean argi dago evoluzioaren teoria nahiko sustraituta dagoela, ideologia bezala onartuta, baina nahiko ikuspuntu finalista edo nola esango nukenik, gizarten trikoa nola baita esateko, aurrerapen ideia batekin lotuta, etengabeko aurrerapena, jakinezatik jakintzarako bide batean, evoluzioan tximinoen gandik gaurko egoerara heldu garen bezala, hobetze bideak da beti zientziarena, eta hobetze bide horrek beti ematen dizkigu tresna teknologiko berriak sortzen diren arazoei aurre egiteko. Zientzia gauza guztiei erantzuteko gai izango balitu bezala, edo arazo konpontzeko gai izango balitu bezala, eta beraz, zientziaren aurrerapenengan mugagabeko konfidantza ezartzen doa ideologia hori behintzat, eta adituen papera gizartean gero eta handiago izateko joera ere bai. Badakigu, baina esan edukuk gizarteko partaideo badakigu zero zer hainbat gaitaz, baina argi dago benetan dakitenak beste batzuk direla, eta erabakiak hartzeko aukera euren esku egon beharko lukeela gero eta gehiago, eta ideia hori oso sarritan agertzen zaigu zientzia informazioetan. Beraz hori laburitzeko hori teknologiarekin lotutako berriak izaten dira, aurrerapen etengabe ideia horrekin lotutakoak, eta dituen papera gero eta azpimarratuago, ez da ditu besteak hau zegoen diren. Apuntea bintzat hartu dituzte eta uste dut erantzungo dizutela, Martin, Andoni, a ber. Bai, bueno, ikusten denez filosofoen ezaugarria izaten da erreztasun hori ez egiteko, eta horretuan zeratuko ez laburtxo ez egiten. Nik ezka bat gauzak zehaztearen edo, erango nuke bi eredu nagusi aipatu daitezkela gai honen inguruan ez da. Bata uste dut hemen gaudenok baztertzen dugula, eta hori da zuzen ere komunikazio espektakularrarena eta komunikazio espektakularra eta horrek badu zer ikusirik garai bateko
historia positibistarekin, eta, bueno, nola ematen ziren gertakarien berriak, eta modu positivista batean, nik pentsatu horrela ikasin nuen historia, eta gaur egun zientziaren historia ematerakoan, edo erakusterakoan, eta askotan, eta horretaz idazterakoan, askotan horrelako zera bat ikusten dut, espektakuloa, eta datuak, eta baina hori, nik uste dut, nahiko arbuiatu dugula azkenengo ordu erdian, eta eredu hori bazter dezaketela. Jo dezagun orain modu konstruktiboago batean, eta orduan, eta nik uste dut hor dagoela kezka edo ronka edo nola esate baterako, elduiar batek enfokatu beharko lukeen, ere egin beharreko. Oran hor beste bi modu alternatibo ikusten ditut, eta horien artean erabaki beharko genuke, edo erabaki beharko lukete, batez egin honetaz arduratzen denek, zein bide hartu. Bat izango litzateke, nola izateko, zientzilarien public relations moduko zerbait egitea. Paper hori hartzea da esatea, zientzilarie batxito bat orain Martinek esan duen, ezta? Zentzu dire azkenengo horrerakuntza, zentzu azkenengo horrikuntza, zentzu azkenengo... Eta orduan jende xeheari ematen zaizkio berri horrikuntza eta hori guztien berri, ezta? Orduan, zientzilari izango litzateke berak... Zubilan nahi dutete, kazetaria kasu honetan, ezta? Bueno, kazetariaz, divulgazioa museoen eta alde bat erutzi dugulako, kazetaria eta komunikabide zentzu bat zientziaztian agerri garriko, ezta? Orduan, zubilan egingo lukete da fiscal public relations hori, eta hor egingo luketena kazetariak eta izango litzateke jakintza transmititu. Jakintza transmititu jendean nolabait mutu duziz, beraz, jakintza bai, baina ez ahalmena, ez boterea, ez. Orduan hori ez da benetako jakintza, ez da egiazko jakintza nolabait esateko, ez. Hor, jendean geratzen da nolabait oraindik liluratu eta jakina lehen baino gehiago daki, orain ez gaude lingo modu positibistan, datuak eta reakzioak ez zer bakarrik ematen, eta zertara inolako jakintzara iritsi gabe, baina hori da, eta gehienetan eta niko ikarreta ikusi dudanaren, jende horrein liluratzen beratzen da, izugarrizko datu bideak ematen zezkio, eta almanaldia bukatzerakoan, edo artikuloa irakurtzerakoan, lehen bezain, ez jakin. Hori da, bat, eta nik uste dut, hemen ezagutzen ditugun, ez nahi orain, muy interesante kanterako zete egiten, hori baino serioko zete egiten egindatezua, eta bizkara, hemen zirikatzailu paper egitzearen, hori gizako komunikabidea zaidatezua, eta handeko. Nik uste dut hor geratzen dela, ez pizte bat, Martinik esan duen bidetik, behar dutela komunikabiderik gehienek, pizte bat, public relations edo zubilana betetzen dute, eta jakin bat transmititzen dute zientziaren kontzeptu bat, zientziaren... Nik uste dut, baina jakinen azken batez, ez dugu lortzen funtsezkoa. Eta funtsezkoa dena da, zientzia txertatu behar dugu gure kultura. Gaur, ez dakiten gure, idazkera kulturan analfabetoa izatea bezala jakin da, gaur egungo kulturan zientziaz ezer ezakiena. Eta zientziaz ezer ezakiena da, hain zuzen ere, lehengo mailo horretan geratzea. Nolabait irakurtzea edo telebistako emanaldiak edo errakizgoak edo entzutzea edo ikustea eta baina lehengo ereduan. Nik uste beste eredua dagoela, eta honetan datzea erronkarik handiena komunikabideentzako, eta baldin eta interesatu badu, berentzat, eta hori izango litzateke beste modu batean enfokatzea zientziaren transmisioa eta ez bakarrik lehen aipatu dudan jakintza modu horretan transmititzeko, eta jakintza botere bilakatzeko. Hau da, jendea gai bilakadadin eztabaidatzeko, negoziatzeko, honen proposta izango litzateke ulertzea. Baina azken batez erabakiak hartzeko, eta erabakiak hartzerik ez duenean, jakina oso eskotan, oso jakintza espezialdua eta behar izaten baita, orduan jakita zeintzuk diren espertuak edo espezialistak nolabait horretaz erabaki behar dutenak eta horrez. Orduan, nik uste bi alternatiba hauen artean, bestea alde batera usten baitut, espektakuloarena eta
hemen planteatu beharko genukela nola bidera daiteken bigarren eredu. Hau da, nola betrateko kultura demokratikoa bilakatzeko, jendea kapaz eta gai egiteko, jendearen parte hartzea izatzeko ere bai? Kultura demokratikoa egiteko, eta zientzialariak eta teknikariak beraiek ere humanistagoak bilakatzeko. Leraga lan zaila, jarri dizu banduan. Oso zaila eta aldi beran oso interesantea. Orduar nik uste dut, hortik, gutxi gora bera hortik ikusten duela nik ere, etorkizuneko erronka. Nik ere baztertu egiten dut, analizitako baztertu nuke guzterazko espektakularizazioa parte hori. Baina uste dut ezin dugula baztertu. Uste dut oso partiela izan behar dugula hori dena, alakoetan agertzen dena dela zientziaren ikuspegia, jende asko eta askorentzat. Hau da, hainbeste erronka ez dela eruiarrak ze eredua daraman, gure kasuan euskaldunan egunkariak ze eremu daraman baino. Eta tristeagoa dena, ez dago eredurik masa komunikabideetan. Azken batean masa kultura egiten ari delako. Eta masa kultura horretan ere, zientziaren kulturak egin behar du sarbide ala nolakoa. Ez dakit nolakoa izan behar duen, baina uste dut hortik behar duena. Geroz eta gehiago espektakulo izaera hori kursiatu egiten delako, horiek ikusten ditugu. Zer egin behar dugu guzti zerbilatu eta esan ez dagoenen, ez egua jola, guk gure bidetu segituko dugu eta zapala nahi dugu, pixkanaka jungo gara zerbait egiten, ala gutxienez, ikusitori egin indarrala, baina bestea begien bizatik egin. Masa kulturaren arazo hori, beti niprintzat horra joko nuke, horik oso kontuan izan behar dugula, gustatu ez, eragin maila izugarria delako esparru horretan eta nahikoa txikia, bestelako medioek ez dutena. Adibide txiki bat, anekdota txiki bat, eta iruditzen gainean nahiko, esan guretxoa dela. Berriki 114 elementu kimikoa zitzegin da. Dela oso gutxi, agertu da egunkarietan, agertu da masa, egunkari batean, 114 elementu kimiko hortzitu dela. Nire harridurarako ni kimikaz basandirik ezakit, baina ni bintzen nire ikasketak amaitu ziren 103 elementu kimiko zeudela, eta pentsatzen oza, berri asko aurkitzen ari dira, eta galdetuta kontua da, 114 elementu kimikoa Rusiako laboratik batetik atera den albiste izan zela, zientzialari batek posta elektronikoz beste bati bidalitako mezua, haizu, uste dut zerbait aurkitu dugula, ezekit oso ondo, baina iritzen zitu 114 izan daitzeikela. Lehenagotik noski, horren ingurua danean ari zirenako. Hori zabaldu da eta posta mezu bakar bat nahikoa izan da, ni horretaz enteratzeko. Egunkari batek eman dit albiste ere. Zientzialari batek egin eta galdetu nionean, zenbat elementu kimiko daude, nik ez dakit laborategietan hainbeste, zientzia pixka dakiguna artean hainbeste. Ahora bien, berak izaten zian, irrati erreakzioetan, egunkari erreakzioetan, itxuraz ezkoz elementu kimiko gehiago daude. Askoz, asialez, baino inolako erantzun zizunik gabe hori zabalda egitekelako. Hori zergatik da, behar bada komunikabide horietan kazetari espezialduak falta direlako horri kurtzen da agian, zientziari buruzko albistea besterik gabe hartzetu dela eta... Nik uste oso nabarmena dela. Gauza bera egiten da esparru askotan, esparru askotan, burtsaren inguruko informazio bat duten kazetari asko jakineko nuke zerbait egiten burtsari buruz. Baina, kontua da, askoz ere, bakotxartean simpleagoa dela, azken batean indizionatu eman behar dituzut aurkituko duzula. Besterik ez da aurkituko duzu berri agentzietan hori mamitxoago ematen dizutenik. Aldi, zientziari buruz ez dizute horrelakorik ematen. Zientziari buruz agentziek ematen dute, beste gantzera, 10 lerroko pieza bat, eta pieza horrekin moldatu egin jartzea. Pieza horren titularrean irakurtzen baldin baduzu deskubrimendu hitza, orduan titularra teletipoa jarri egiten da, tratatu beharrekoen artean. Deskubrimendu hitzik ez baldin badago, zuzenean zakarrontzira joa. Horrela da. Orduan, bigarren pausua dator, deskubrimendu hitza agertzen zen da, baina zer da deskubritu dutena? Kasu honetan bezala, 114 elementu kimikoa, eta lasai asko botatzen, eta lasai asko zabaldu da puntu hori.
Orduan, lehen gora bueltatu zen, doni, uste dut hortik jo beharko lukela, kultura bat sustatu beharra dagoela, eta hori zapatian egiten den zerbait, baina oso konsiente izan behar dugula, noreniko eragina duen masa komunikazioak. Zientziari, nik uste dut kalte egingo liokela momentu honetan, automarginatze bat. Hau da, zientze kontuak esparru jakin eta bakar batean bakarri jorratze. Nik uste dut horrek kalte egingo liokela, zabaldu nahi dugun kultura zabalago, edatuago horri. Bai, Martin, ikusten duzuzuk arrisku hori espektakulutik kanpo geratu izkero baztertuta geratuko dela, edo? Bai, dinamika baten barruan dago sartuta eta dinamika sozialak aldatzea zaila da. Saiatu beharra dago, ez? Baina argi dago masa espektakulo horren barruan sartu dela. Argi dago era berean bilik esan duen hori egia utza dela. Kazetaritzaren beste arlo askotan bezala jende espezialgoa falta da eta bat jende kritikoa. Eta egia da, ekonomia horri aldetan ere, azkenean, ekonomia zientzia den neurrian, zientziarekin zerikusi handia daukaten berriak azaltzen dira, eztabaidagarriak izan daitezkenak, ikaragarrizko implikazioak dauzkatenak, eta gero, behar bada aurreko 15 aldian, kirol sailean zegoen kazetari bat geratzen da nolako informazio bat betetzea, euroari buruz esate baterako, ez? Horregon daiteken eztabaida guztiarekin, hori gertatzen bada, ekonomiarekin eta gero eguneroko bizimoduarekin horren lotura zuzen edukiko duen gai batekin, pentsa zientziaren kasuan gertatuko den askotan erazkin bezala sartzen denean, Eta hori aldatzea zaila da. Nik uste pausu batzuk eman behar direla. Lehenengo, nik uste aldizkari espezialduetan eta oroar zientzian ematen den informazioan irikiata bat falta dela. Azkenean ematen du zientzia berez jakintza hutsa eta puroa dela eta iritzirik ez dagoela horraztian eta hori da gaur egun zabaltzen ari den zientziaren elementuetako bat, iritziarekin loturarik edukiko espalu bezala tratatzen dira zientzia gaiak. Justot hor behar dela eztabaida. Aurrerapen berri buruzko eztabaida, ikerketa dinamikari buruzko eztabaida, zer ikertzen ari den, zertarako balio duen horrek, zeren bila gabitzan, ia merezi duen gauza hori bilatzea beste gauza batzuetan inbertitu beharko litzateke. Eta uste pausu hori man berdela, ez dakit inora ausartuko den argita garbi, zientzialdizkarietan laukau bostorri alde, hori iritzaileari dedikatzeko, ez baina, nik uste aurrera pausu polita izango litzatekela. Azkenean ikusi informazio hori ere erlatiboa dela, dela gauza absoluto bat, ez da bai dagarria dela, bestela gizartean geldituko den impresioa da, momentu honetan probatzen ari dena, zientzia lorrean publikatzen den edozin gauza hori da, egia da, eta ja bizitzarako jakin behar dugu horrela dela tenitxo, Eta lehenengo pausua hori da, iritzi kritikoa bultzatzeko behar da, hori, kritika praktikatu, kultibatu, eta ez dakit, niri ideia, abstraktuan eta iruditzen zait, positiboa izango izateko. Zer gertatzen da, gero beste dinamika komerzial eta beste interes batzuk daudela horraztian, eta azkenean, zientzia informazioa zatzea beste erosin negozio bezalakoa da. Dirua irabazteko egiten da, komunikabideak azken finean enpresak dira, eta enpresek benefiziora jo behar dute, eta gaur egun argi dago, Andoni esan du, hori, muy interesante, baino gauza serioagoak aipatu nahi zituela kritika egiteko momentuan, hau da, berak nolabait galdutzen zuela, hor egiten ari den zientzia prentza genero hori, nolabait hori ulertu dira nik behintzat impresio bera daukat, askotan zaborra izaten dela horri alde horiek betetzen ari dena, baina gero ikusten duzu zen nolako salmenta kopurua duen horrek, eta eta zibatuta egiten dela, hau zabalik, olako aldizkariek, zabor zientzia zabaltzen ari diren aldizkari horiek, beste aldizkari orokor edo informazio orokorreko beste publikazio batzuen, baina askoz gehiago saltzen dute. Agian izan daiteke Martin, ez dakit eta Andoni ere zaudeten honekin, baina behar bada informazio hori
eta ulerterrezean eskaintzen dutelako? Nik uste dut hor bi ere daudela, bata da, muy interesante, kantzerakoak eta bibliateke, ola eta lecturas eta prentsa kardiakoaren antzerako ez. Eta beste bat da, Scientific American eta antzerakoak, eta denik ez dira zertan, eta horiek ere asko saltzen dira, asko, muy interesante baino gehiago, ez da. Horan, nik uste dut horretu egin behar dugu, ez prentsa kardiakoa, eta zientzia gintzan eta jartzen, ez da. Nik Bizka Martinek zenelatu duen bidetik jarraituko nuke eta gortxo batzuk edo hau da, eta piliren nola esateko kontra, nik uste dut ez espektakularra ez egitea, zientzia edo zientzien komunikazioa eta ez duela esan nahi interesgabikoa denik. Egin daiteke prentsa serioa, eta kasu honetan zientziaren divulgazio serioa eta espektakulartasun horretatik alde egiten. Muy interesante modelo hori horretatik alde egiten. Eta hori nola egiten da, beste dugu batean, eta jakin hau ez da Scientific American eredua, baina nire eredu esango litzateke, jakina divulgazio hori eta jakintza hori komunikazioa eta transmititzera, baina hiru ildoetan nolabait esateko kokatuz, ezta? Bata da, kokatuz edo horien inguruan gauzatuz edo zertuz komunikazioa. Bata da, zientzia eta zientzi berriak beti historian kokatu behar zirela, bat, kokapen historikoa. Bi, epistemologikoki kokatu behar ditugula ere, hau da, ezin daitekela egin gaur egun zientziaz eta zer egitea baldin badu deskubrimentu ez dela aurkikuntzez eta bar. Ez dugu aurkitzen eta inventatu izan da, eraiki izan da, zentzela dugu diosun. Eta bar horren epistemologikoki hor ideia batzuk garbi ditugu eta erakutsi eta azaldu berri zientifiko hori ematerakoan, gertakari zientifiko hori, nola eraiki den, zenolako prozesu epistemologikoa jarraitzen duen, eta hirugarren ardatza izango litzateke, ikustea zientzi berri bakoitzaren atzean, beti dagoela alako, nola izateko, aspektu kosmodizional bat, izan nuke alako mundu ikuskera bat, zer nolako mundua erakusten digun zientzia edo teoria horrek edo azkenengo gertakari horrek edo hori nuen kokatzen den eta. Hori egin daiteke eta planteamendua da bakarrik aldatu behar dela. Bestek eman beharrean bazaketen modutan, hortik bide horretatik edo jokatu beharko genuke. Eta modu horretan ikusiko genuke, bizka bat lehen Martinik ere esaten zuena, jakin horretarako orduan, zeintzu dira beharrezko edo premiako beharrak, bata jakinaren bestezu aldua izatea. Ez baita bakarrik hartu eta teletipotik atera, ez hori itzuli egin beharra eta itzuli nik orain aipatu den kontestu horretan. Horrela zer lortzen dugu, arriba lortzen dugu jende kritikoa. Ez da bakarrik pasiboki berria edo hartzen, baizik eta bere kontestuan eta hobeto ulertzen dugu. Eta bere kontestuan eta ikusten badugu eta ikasten badugu berri horiek eta kokatzen, guk ere errezago dugu gero gure razionaltasun markoetan eta kokatu. Azken batez guk hau guztiak ezaroko behar dugu. Gure razionaltasun markoetan eta kokatzeko. Bizitzarako eta gure kulturan mugitzeko. Eta horretarako behar dugu zientzia eta berri zientifikoan. Beste aspektu soziologiko, ekonomiko eta barrekin nahi gortzeko. Eta sentitzen poloni baina biziazu kontra egin. Hain zen nik esan dudanean ez nintzen hainbesteari ereduaz, haizik eta borroka ere muaz. Hau da, guztiz adot, eta horrelako zerbait lortuko balitz, nik uste dut oso denbora gutxian ikusiko genukeela gauzak aldatzen ari direla. Eredu desbarren asko daudela eta beti horratza egira edo jotzen dugula. Nik nire aurreko interbentzioan esan nahi nuen azan oso kontuan izan behar dugula zein den kakotxartean etxaiaren ezagoa. Nun borrukatu behar den, nun irabazi behar dira pixkanaka bataia txiki horiek. Eta irudetena daukat joerak aldatzen ez badira gintzaz gero eta gehiago masa komunikabideetan izango dela hori. Niri gustatuko litzaideak horrelako zerbait zientziaren tratamendu hori eduki alizatea euskaldun honen karriera. Aparte, eduiaren eduki ala eduki ez.
por supuesto, euki garbala hori ere. Baina, masiboki, zabaltzen den kulturaren zati izatea, orain aipatzen ari garena, aipatzen ari garen kultur mota hau, nola, edo kultur gintzen mota hau. Nik uste dut, esparru hau, bintzat, hortan zentratu nahi nuen ere aurreko zera, esparruetan, ez egin beste metodologia, baina bai, esparru horretan. Hor egin beharreko zerbaitena. Gizartera masiboki iristen den komunikazio kanal horretan. Esan inizioen bakarrik 5 minutu geratzen zezkidula, beraz, Martin, ez dakit minuturen bat utziko dizugu, honen inguruan zer esateko hori, badukazu? Bai, bueno, pixkat, orain bilik esan duena antimarratu ez. Borrokan ikardala, hain zuzen informazioari gehiago zabatzen ari den tokietan. Komplikatua da. Beste gauza askotan bezala, honetan pentsamendu kritikoa praktikatzea zaila da. Ez gara pentsamendu kritikoaren zako sasoi oberenetan, eta inon hori argi eta garbi ikusten bada, zientzia munduan ikusten da, nire ustez. Gizarte eredu honetan, zientzia eredu bat praktikatzen da, eta zientzia divulgazio eredu konkretu bat dauka horren loturik. Beraz, nien ez oso baikorra, nik uste dut alegina indar dara, baina nire beldurra da urrengo urteetan ere zientzia izango dugun irudi hori, orain bezaina kritikoa izango dela. Eta errealitate asko egongo direla izkuturik, eta esate baterako, ikerketa militarrean zenbat inbertitzen den jakingo bagenu, eta bestelako ikerketa zientifikoetan gastatzen denarekin konparatuko bagenu, nik uste dut ikara sentituko genukela, ez? Errealitate hori eta komunikabideetan agertzen, eta nik uste dut oso zaila izango dela hori agertzea, ekonomian edo beste nazioarteko gaietan, eta ematen den gauza batzuk izkutatzeko joera hori hor dagoelako, eta hor potere eta kontrapotere borroka badago, hau ez da errugabez betetako arlo bat, zientzia beste jakintza mota guztia bezala ardura hauetan eta bizina, eta argi dago zaila izango dela, zaila, eta saiatu beharra dago, eta zientziaren filosofiatik ere, lan hori egiten jarraitu behar da, naizta printzipioz arrakastarako perspektibatik egonez. Nik horretan, Andoni, ados egongo dela nirekin, nik berarekin, nien nintzen osikazle ona, baina hainbat gauza ikasi nuen berarekin, eta horietako bat izan zen hori, alfonbrapean begiratze hori, alfombra azpian zer dagoen, alfombra bere osotasunean baloratzeko, ez? Eta, saio hori egin behar da, naizta saioak oso onak izan ez. Andoni, azkeneko minutu bat zurikoak? Nik esango nuke, hemen ereduak eta ipatu dira, zientzia nola komunikatu eta da, esango nuke, erabakia ez dela zientifikoa, soziopolitikoa baizik. Eta azken batez, hemen jokoan dagoena, bi gizarte mota direla, ez bat izango litzateke teknokratikoa, eta horri laguntzen diote komunikazio modu estandarrean egiten dutena. Eta beste izango litzateke gizarte demokratikoa baterantz edo horren alde egingo luketenak. Eta nik uste dut proposatu dudan eredu horretan, zientzia komunikatzeko eredu horretan, hori latzen dela edo pausu bat dela gizarte demokratiko horretarako. Bukatzera goaz, baina aurrez galderatxo bat luzatu nahi nion Zibiri. Zibiri, zuke zientziari buruzko informazioa eta jorratzen duzu, zientifikoak komunikabideetan agertzearen zale dira, edo nabiako dute euren laborategian sartu eta hortik atera. Erreza da, hitza ateratzea zientifikoen? Nik uste dut ezin dela orokortu. Nik uste dut, era guztietakoak aurkitzen dituzuna, bat egile eta beste batzei gutxiago koste egiten zaie, baina, oroar nik uste dut ezin dela. Eredu bat ipini eta horrelako bat dira. Bai, kasetari bezala gero da galdetzen dira zu hori, eta bai ikusten dela beste desberdintasun bat, eta nik ezin arratzen nukena.
beste modu batera lan egiten dute. Kazetariok askotan tokatzen zaigu, goizean politiko bat elkarrizketatu eta arratsaldean zientifikoak. Eta pentsatzen dugu, denek berdin erantzungo dutela, eta politikoak sekulako itzari oki ezakete bosta gola zaio, bereak ez diren esparruetan sartzea, eta zientzialariak normalean, bizkar gainean burua izaten du eta badazi zertaz ez egin daiteken eta zertaz ez. Orduan, arauak, kazetaritzaren arauak, kasu guztietan, egokitu egin behar dira. Lehen ikatzen zenuena desberdina dela, ez da? Guzti. Ez dira, ez aldeko eta ez kontrako, rostena bezala, nik uste dut, ez dagoela eredu orokorro bat, zientzialariak mikrofono baten aurrean jartzen dut. Denpora joan zaigu konturatu gabe, eta egia beste puntu batzuk ere geratu zaizkigu hemen nahi gainean, baina ez dago denporarik, Martin, oso dezan? Esaten duena bukatzen zaigula denpora, eta urrengoan hemen gurekin egoteko aukera daukazun? Arezuko eta ia telefonoan ezan urrengoan. Hori da. Mila esker Martin eta urrengora zen. Mila esker ere Andoni eta, zuri ere urrengora zen. Eta azkenik ere mila esker zuri honen eukotzeagatik eta zure azapenak emateagatik. Eta entzuleoi besterik ez, zero dut zerbait argituko genuela gorko saio honetan. Eta gogoratu, datorren astean ere, hementxe izango gaituzuela, astean izaten da Eusko Ikaskuntzaren saioa, gaueko 10:00, ordurarte, ondo izan.